Hemen dago apurtxu bet, gure bizitzare bai, pastoreak, mendigo izaleak, eta hauxe dana eskeniko zegu jainkoari, eta eskatzuko dugu berak bedinkatzea, ogia eta ardago. Hartu aita zerukoa, jainko beti benitoa, hartu gure oparia, ogia eta ardaua. Guztiz garbia, aretan hori emon grazia, eta igeli gure bizia, hartu baita zerukoa, jainko beti benirikoa, hartu gure oparia, ogia eta jauna zuekin eta zure espirituarekin gora bihotza eskerrak jaungoiko gure jaunari Jesus, gure jauna, evangelioan gogoratu dugu, zelan zure apostoluei itandu zenuten nor nazni. Gero guri ere, itaun bardina egiten duzkuzu. Nor da Jesus guretzat. Hasierako kantan egin dugun moduan, bera izan daitela gure fedean eta bizitzan, alaitasuna, ligura eta barrionaren kultura zabaltzeko indarra. Horregitik, zeu zaralako gure santua, pozarren kantetan deutzu. Santu, santu, santua, diran guztien jainko jauna. Zerurrak bekeri daukaz, zure biztira, Osana zeru goienetan. Bedenkatua jaunaren izenean datorrena, Osana zeru goienetan. Eta zer lurren jainkoari, lurraren eta itsasoaren jainkoari eskatzen dutzagu orain, Jesusen espiritua, ogitar da honek izan daitezen guretzat, Jesusen gorputz eta odol. Bera, holan hartu zan, bere ikasleakaz. Ogi hartu, eskerrak emon, zatitu eta ikasleai emon eutzen esanez. Hartu behizue eta ian guztiok honetatik, hau nere gorputza data zuentzat emongo da. Eta falostean, bardin, kaliza harturik, danilo bezkerrak emonaz, bere lagunai emon eutzen esanez. Hartu behizue eta edan guztiok honetatik, hau nere odolaren kaliza data. Itun barri eta betikoaren odola. Zuentzat eta guztientzat, bekatuak barkatzeko izuriko dana. Egizue hau nere oroiga. Hau da sinismenaren misterioa. Eta biztu zarala jauna, zu barriz etorri arte, hau dugu hau barriona. Eta gaur bizi dugun espiritu hau eskatzen duzu. Mendian, naturan, mundu guztian, jainkoaren lastana eskua ikusi, bera eskertuz eta natura zaitu. Gure ama da eta amak be jagon beharko du. Gaur bizi dugun alkartasuna, munduko pobreak eta baztertuak ere kontuan hartuz, eta eurekaz solidaritzat biziz.
eta gaurko alaitasuna. Gaur bizi dugun posau, gero aldakikun gure alkarte, parroki, famili eta herrietara. Espiritu hau eskatzen dugu gure elizarentzat. Gogoan daukaguz baitere gure hildakoak. Pedro Mari Arteagoitia, Eusebio Olabarria, Beobide familikoak, Felix Goikuria Beobide, Juan Ignacio Atutxa, eta gure bihotzean eta etxean falta dira. Etxean familian hilak usanak. Gero batez be, pastoreak, mendibuixadeak, daukaguz etxean. Eta eskerrak emoten duguz bide honetan, hainbat eredu eta jarrainbide eder daukaguz alako. Andra Maria, hemen erroretako ama, San Ignacio Loiolakoa, gaur bere jaia gogoratu, ospatu eta bizikura dugula, apostoluak eta santos. Honen bitarte, honekin eta honegan, zuria eta jamoikoan guztion horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta aintzar guztia, gizaldi guztietan. Amen, amen. Salbatzaileak agindu eta irakatzeari jarraituz, bildur barik gure aita abestuko du. Gure aita, zeruetan zarana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure regua, egin bedi zure naia, zeruan bezala lurretan bere, emon iguzu gau, egun hontako ogia, barkatu gure zorrak, geure gure sortu nahi, barkatzen dautzegun ezkero, eta ez duten taldira eroan, baina ataragak izuz gatzetik. Eta Jesukristo gure jaunaren bakea, izan bedi zuekin, emon degun bakea, alkarra. Aitasuna, bakearekin batera, ez gehitzeko, natorez guen modela. Eta hauxe da gure bakea, Jesukristo gure jauna. Zorionekoak honen maira deituak. Jauna, ni ez naz inor zure etxean sartzeko, baina ez aizuiz bat eta osatuko naz.
hori jarraitzeko gogoa eta erabakia agertzen dugu. Loiolako Inaziok eta inbeste gizon emakumeen antzera, eragozpen ugari izan arren. Guk ere, evangelizatzaile izaten jarraitu gura dugulako, jaunan, emoi guzu ugari gure espirituak. Gure eguneroko bizitzan, evangelioa egi bihurtzen joan Jesucristo gure jaunaren bitartez. Eukaristia honetan biziaren aldeko aukera baditu. Bide horretatik sendo jarraitzeko indarra ere jaso dugu. Orain, goazen gure herrietara eta jaunaren laguntzan egin daiku Loiolako San Inaziok Jauna zurekin. Jainkoak, aitak eta zeneak eta espiritu santuak, hor esku paperean euskazue unoa, nantzin egitek, eta titularien laguntzak Funziona o no?